Eta gaurkoan, kolaboratzaile batekin izanen gara, Nafarroako kontsumitzaileak Iratxetik Mikel Bezunartea dugu, arratsaldeon eta ongi etorri. Gaurkoan beste gai batzuk izanen ditugu mintzagai, batetik gas kontuak eta bestetik hipotekak eta lur klausulek eman duten, halako polemika eztabaida egia esan asko hitz egin da honen inguruan. Denaen, lehenik eta behin gasaren inguruan, inkesta bat egin duzue Iratxetik, eta antzadenez ez dugu informazio askorik honen inguruan. 3tik 2 ez dakigu zenolako tarifa dugun gasean, eta egia esan prezioa ez da oso merkea, beraz hau ongi jakitea ongi legoke ez, guretzat. Bai, inkesta orokorrago zen, inkesta hortan galdera gehiago sartu genituen, baina inkesta hortatik atera dugun galdera erantzuna dira. Inkesta hori, Iratxek prestatu zuen inkesta horren arabera, 3 Nafarretik 2 ez dakite nolako tarifa duten hartu. Ongi erandu zuen bezala. Ez gasana, ez elektrizitateana edo argindarrana. Ordan ikusten da jendaneko galdua dagoela, ez dakila ongi nolako kontratua duen. Hori bai, aritzen baldin badu telebistan argindarra garestituko dela 0,0001 kilobatio bakoitzeko, orduan salatzen gara eta serretu, baina hori jakin gabe zer tarifa dugun, igoera horrek nolako eragina izanen duen, hori baino garestiago den zerbait ordaintzen ari garen gure fakturan jakin gabe, hori dena. Orduan labur-laburaren dugu, bien merkatuiek liberalizatu zirela aspaldi, erabatez, eta liberalizazioan ondotik indarren dagoen sistema laburbiltzen aldela honela, saiatuko naiz ni azaltzen. Baitugu enpresa komerzializadora haunitz, merkaturatzaile haunitz, gu kontrata hauek gasana baldin badire nola, argindarrena baldin badire ere, gasa edo argindarra erosten diete, beren gainean dauden enpresa erraldoi horiei, energia ekoizten dutena eta garraia hartzen dutena, toki guztietara, eta gu konsumitzailok kontratu egiten dugu enpresa merkaturatzaile horiekin, zuzenean. Enpresa merkaturatzaile horiek, beren kontratu, beren tarifak, beren dena eskaintzen digute, eta gu horien artean aukeratu. Ze gertatzen ari da, eta hori da guztiz salagarria, enpresa hauek bakarrik tarifa librek eskaintzen dizkiotela jendai. Bazter utzita, bono sozial eta tarifa regulatua. Zer gertatu den, liberalizazio etorri zenetik, tarifa libre horiek agertu ziren, baina horiekin batera baditugu, aipatu ditudan, 2 tarifa horiek. Bono sozial da tarifa bat, rekurso edo baliabide gutxi duen persona batek kontratatzen alduena, adibidez, argindarrei daukionez, 3 kilobatiotik azpiko potentzia hartua duenak, kontratatua duenak, horrek ere kontratatzeko aukera izanen du, etxeko denak paroan baldin badaude, horiek ere bono sozial eskatzeko aukera izanen dute, hor badaude baldintza batzu. Eta bono sozial hori da, tarifa guztietan markena diferentzia horiekin. Honeko 50 inguru horrezen alduzu. Egia da, 3 kilobatio baino gutxiagoko potentzia, batzutan edo eskas gelditzen dela. Gaur egun. Horrek esan nahi du gauza asko pizten maitugu aldi berean, argia joaten zaigula, ez? Joaten aldela, bai. Nik uste gauza kontrolatu ez da, aukera izanen zela, baina, truka hartu behar zaio, ez? Horrek, bai. Baditu bere mugak. Eskatuko luke, ez pizta bi gauza batera, eta lako gauza.
Ba, 3 kilobatio eta 10 kilobatio arteko potentzia dugunok, eta hori gara konsumitzailea guziok, zer etxe batean 10 kilobatio baino gehiago behar duenik ez dago, ba, kontratatzen dugu tarifa erregulatua. Tarifa regulatuaren kostea kalkulatzen da formula baten arabera. Hor badago nahiteko kontrola horren gainean. Eta gero, baitugu, 2 tarifa horiek regulatua direnak, edo nahi baduzu legeak ezartzen dituenak, eta gero baitugu tarifa libre guziek, eta hori, enpresa bakoitzak berea. Eta baitugu tarifa planak, eta baitugu tarifa diferenteak, ez da? Ba, guk ikusten duguna, tarifa guztietan merkeena direla, sozial jakina, baina hori da jende kopuru txiki baten dako. Baina tarifa regulatua dela denetan merkeena. Eta ikusten dugu, enpresa merkaturatzaile hauek, tarifa horiek inorri ere ez dizkiotela eskaintzen. Beti libreak. Eta badagoela, nahi handi bat enpresan aldetik, denok merkatu librera pasatzeko. Berai egiago irabazten dutelako. Tarifa libreak agertu zirelarik, lehendik klientea ginenok, baina tarifa bat. Tarifa hori bihurtu zen tarifa regulatua. Oraingo tarifa regulatua. Ditzen dena, konsumitzile txikien dako borondatezko prezioa ditzen da orain. Tur deitzen zen lehen, hola. Baina, azken hortotan, kontratu berri bat egin duna, enpresek bertzerik ez dutelako, edo tarifa regulatori ez baitute eskaintzen, denak pasa dire merkatu librera. Eta baute tarifa libre bat hartuta. Baztenen Komisio Nazionala Energialakoak erakundeak salatu dute, 10 urte pasata gero liberalizaziotik, tarifa guztietan oraindik ere regulatua dela merkeena. Eta badago aukera aldatzeko? Bai, zuk aldatzen alduzu nahi izularik. Telefonoakin lehengo hastan aipatu ginen bezala. Eta, ni hor utziko dut. Salatu dugu honitzetan, kontratuak egiteko moduak gure etxetara da joten direla, eta ez zuzena informazio okerra, eta gezurran bat ere erranta lortzen dutela jendea alako kontratuak egitea, telefonoz ere deitzen dutela etxetara, lehen gunean eman nuen hitzaldi bat baztanen, eta hor hitzaldian ziren 2-3 lagunek errantzuten bere kontratua intzutela, kotxan gidatzen ari zirela, hola egiten ditugu kontratu horiek, eta horren ondorioz hau dena gertatzen da. Gertatzen da ere bai, batzutan, gure kontratutan agertzen dela zerbitzu batzuk guk eskatu ez ditugunak. Mantenimentuak, aseguruak, eta alako zerbitzuak guk eskatu ez ditugunak, baina kontratu egia dena markatuta ekartzen digute, etxera gu firmatu, eta ez badugu irakurtzen, ez badakigu zer den, kontratatzen ditugu zerbitzu batzu, hori gertatzen da. Horrela ulertzen da, inkesta horrek eman duen datua. 3 nafarretik 2, eta honitz iruditzen zain niri, nik erren nuke, 10-tik 9 ez dakitela nolako kontratua duten. Baina hori da realidadea, ez dakigula. Ordan, informazioa eman dugu, eta bakoitzak, erabaki izala zer egiten duen bere kontratuakin eta bere tarifakin. Oso garrantzitsua da jakitea zer dugun, ez? Dudi gabe. Ni jendai erraten diot beti gestioa internetez egiteko. Guk idazten dugu energia enpresa guziek badute atención al cliente bulego bat, eta internetez bulego hortari idazteko aukera ematen dute, eta ordan bialtzen dugu korreo elektroniko bat, eta hor gure, eta modu hortan gure eskaera egin. Oie, Mikel naiz, eta zuen klientea naiz, nire instalazioaren datuak hau ese dire, KUPS, Elbidea, kontatu referentzia, nahi dut, nire tarifa aldatu. Eta hemendik aintzin, halako tarifa aplikatzea.
zuk egiten zu idatzi zure eskaera, eta beraiek zure eskaera bideratu beharko dute, eta eskatu baldin baduzu tarifa aldatzea, tarifa aldatu. Edo baldin badituzu zerbitzuak nahi ez dituzunak, edo eta garestia direnak, eta horien baja eskatu, gauza bera. Idatzi, badituko hartuak alako zerbitzuak, nahituz zerbitzu horien baja matea. Eta hori internetez egiten dugu, altxatu bialitakoa, eta horrela ez badute gure eskaera bideratzen, ikusten badu gurrengo fakturetan ez dutela nik eskatutakoa, guk eskatutakoa, ordan erreklamazio bat egin dut. Aipatu duzu energiaren munduan ez oso lotuta gaudela, energia sortzen duten enpresa handi horiei, beraiek baitira energia sortzen dutenak, garraiatzen dutenak. Denaen, hemen energiaren munduan azken aldian eta sortzen ari dira beste enpresa batzuk edo beste ideologia bat, beste filosofia bat eramaten duten enpresak. Hor badago beste moduri gaudena kudeatzeko edo guztiz lotuta gaude enpresa erraldoi hori? Bueno, enpresa hauetatik ere torri dire kritikaz legean aldaketak egin dituztelarik gehienetan enpresa handi horien interesak edo merkatua babestu dute, ez da? Ordan kritika handi eta mendik etorri dire. Igual ez da gunek inuken merkatua edo, baina egia da, badela kooperatibak, azken urtetan sortu direnak, bertzelburu bat badutenak, ez lukro asmorik ez dutenak, energia berdea konsumitzeko helburua badutenak, eta bereik ere poliki-poliki merkatu hortan bere tokia sartzen ari diren merkatu hortan, ez da? Eta ni haitu dudanen arabera, eta ikusi dudanen arabera, nik arnuken neko ongi funtzionatzen dutela, ez dela garestiagok, eta dela modu bat hortik ateratzeko. Baina egia da, dela sektore bat nahiko kontrolatua dagoena. Zaila dela, ez hori... Baina hori da aukera bat, modu bat. Bertzen modu bat, jakitea zehari garen kontratatzen. Ez dakigu zehari garen kontratatzen, urdan, enpresek nahi dutenago kontratatzen dugu. Guk inbar dugu, pausori eman behar dugu. Aizu, ez dut kontratatuko zuk nahi duzuna. Ni behiatuko nahi kontratua, informatuko naiz, eta jakintan duan zer nahi dudan, ni kontratu egin dut. Horregatik jakin behar dugu, ze tarifa ditugun, ze aukera ditugun, ze enpresekin kontratu egiten aldugun, ze zerbitzu dire beharrezkoan gure kontratutan, ze zerbitzuk ez diren beharrezkoak, konsumitzele puso eman behar dugu. Ez badugu pausori ematen, etoriko dire gure etxetara, dituko digute telefonoz, eta aldatuko digute kontratua, eta nahi duten moduan egin duzte kontratuak. Osongi, energia eta gazalde batera utzita hipoteken gastuen erreklamazioak ere izan dituzue. Ze gatazka dago hemen? Bueno, hemen dire bi gauza, hemen aipatu ditugunak, ordan dena ez du azalduko orain, baina azken hilabeteotako edo lurren klausula, azken urtetako kontua izan da, luzatu dena, eta hipotekan gastuak, nahiko kontu berria da, azken hilabeteotako kontua da, baina jende hauniz eta hauniz etortzen ari da hori erreklamatu nahi dulako, ez da? Are gehiago hartu behar izan dugu jendea, erreklamazio horiek bideratzeko. Lur klausulan aferei daukenez, berriena, zerrepikatzeko dena, berriena zer da, gobernuak prozedura bat ezarri zuela erreklamazio horiek egiteko, prozedura horren helburua nonbait dela, gauz guziek edo gaiago guziek epaitegitara eramatea, oda bilatzea, lehenago bilatzea akordio bat, edo aukera hori izatea,
Eta bueno, urtarrilan martxan hasi, ze urtarrian sartu zen indarrean aipatu dekreto hori, eta arez geroztik, reklamazio horiek gu prozedura horri jarraikiz ari gara egiten. Reklamazio egin, gero entitatean hiruhileko denbora badu erantzuteko, ia onartzen duen lur klausula badugula, ia lur klausula hori abusiboa dela, eta horren ondorioz, sententzia batzuk baitugulako, hori erretzen dutena, ia klausula horren ondorioz gaizki kobratutakoa itzultzeko prest dago. Eta orduan, eskaintza bat egin behar digute. Guzea ari gara egiten, eskaintza horiek begiratzen ditugu, ia zuzena diren. Zertaz, ikusten ari gana da, bankuek oroar itzuli bat dutena, baina gutixago eskaintzen diotela konsumitzaileari beti. Beti errantzen, bueno, azkenean epaiek erranta itzuli bat dut dirue, baina alba dut, pixketen duko izut. Eta hori ari dire egiten. Ordan gu begiratzen ditugu eskaintza horiek, eta konforme den hartzen du, eta konforme ez dena, orduan denari gu bidea ematen digu, epaitegien erreklamatzeko. Da kontu bat aspalditik heldu dena, ordan baitugu sententzia, baitugu Europatik ere etorri dire sententziek, nahiko lotua dago dena, nahiko oraindik ere ustekabeak izaten aldire, baina... Denetariko sententzak izan dituzue? Ez, gehienak kolore batekoak, baina gauza da, bakarren bate pesantzen dugu, kontsumitzaileen aldekoak. Bai, gorenak eta Europa eta arren dute hau, eta ordaina konpondua dago, ez dago konpondua. Betire bankoak erraten aldu, zure klausula ongi sartua dagoela kontratuan, eta zuk informazioaneko bat zinuela, eta beti hor badago zalantza bat, ez da? Zalantza bat. Dudik gabe, sententzia honitz etorri dire, epaileek kontratuan hitz ikusi dituzte, klausula honitz ikusi dituzte, gehienetan ikusten dute hor informazio falta nabarmena dela, hortan erabakitzen dutela klausula hori abusiboa dela, eta bankoak dirua bueltatu behar duela, hori Europatik dutelako. Hola dago afera, baina gehien bat, prozedura hori martxan dela, eta eskaintza bat etortzen baldin bada bankutik begiratu behar dela zuzena den, hortako peritu bat hartu dugu, eta horren arabera gero erabaki bat hartu. Jende asko etorri zaizue hau reklamatu. Bai, hemen Nafarroan lur klausula duen jende aguniz dago. Jende aguniz dago. Usto nik gaitu nela 8.000 lagun, nek bautela klausula hori Nafarroan, denek ez dute reklamatu. Baina nik uste 1.000 hola etorri direla. Eta horren, hipotekan gastuak erreklamatzen ari gara, eta horren berri emanen dugu ere bai, erreklamatzen ari gara, hoi lur klausula denek ez dute bere hipotekan. Hipoteka batzutan badago lur klausula eta batzutan ez dago lur klausularik. Baina gastuak, hipotekan gastuak denok ordaindu ditugu. Denok ordaindu ditugu. Ze bankuek kontratuak sartzen dute klausula bat erraten duna eskritura horren gastuak guk ordaindu behar ditugula. Zer gastu diren, tasazioa, prestamoa lortzeko, gestoria guziak egiten dituen enpresanak, notaritza, erregistroa eta hazienda. Gastu hori dira. Gu hori dena reklamatzen ari gara kasu guztietan, ze gorenak eman zuen sententzia bat erraten duna klausula gastu horiek denak ordaintzera bertzen gaituen klausula hori abusiboa dela, eta hori baliatuta gure reklamazioak egiten ari gara. Eta hortan gaude, baina erran beharra dago, bankuek bat ezik bertze denek ez dutela dirua bueltatzen. Eta batek zati bat itzultzen du, ez dena. Oin arte, kusiko dugu hemendik antzina zer gertatzen denez. Gu ikusita bankuek hor ez da gai batein mamitua da ona,
lengua bezala, lur klausulana bezala, zalantza gehiago badaude horren inguruan, baina biztan da, epaitegitara ez badugu jotzen, eta epaien sententziak ez baitugu lortzen, inoiz ez dela asunto bat erabakia edo argituko edo. Orduan gu bide emanen dugu jendai hori epaitegian erreklamatzeko. Ez zarete epaitegitara joan oraindik. Oraindik ez, ari gara erreklamazioak egiten, erantzunak hartzen, jende elkartzen, ze... Jende esenteago gainera. Bilatuko dugu jendea, denok demanda berean erreklamatzeko, eta, iratzen asmoa da, hola ez uztea, ez bankuek ez badute diru hori bueltatu nahi, epaitegian erreklamatzea. Osa, Mikel, kontatuko eguztu nola bukatzen den guztia, mila esker xala telebistan izatagatik eta ongi izan.